Bueno, gero ni altzatik urte bete Gasteizera jo nintzen, guk aino sabatiko esaten diogu, pixka bat gure pizteko gure dakiguna eta ze gauza berri sortu diran, da apaiz guztiok egiten ditugu golerako utzuneak, urte bateko utzuneak. Eta gero handik Tudela deitu zeaten da, Tudela nengoela, zehara, Frantzira. Eta Frantzin bigarren aldiz egon nintzen. Gauza kuriosua, nire bizitzan toki guztietan bi aldiz egon naiz. Txikitatik hasita, Ni Durango hasi nintzen 10 urtekin bi aldiz. Javierren bi aldiz. Loiolan 3. aldiz ontxe, Peñoin arte bi aldiz. Oinan bi aldiz. Donostin ikastetxean eta erresidentzian bi aldiz. Altzan bi aldiz. Madriden hor kapello militar 2 urterako mobitu eta hor egon nintzen gure etxetan bi aldiz, bi lekutan. Gero Murtzian hor urte batekoa zen da behin egon nintzen. Baina generalki toki guztietan bi aldiz egon naiz. Eta zer gehiago, oinemenago arduradun, pixka bat Basilikako arduradun eta ezkontzako arduradun. Ezkontzak asko utzitu dira, eta alde batetik iaia gehiago gutxitu behar litzateke, benetan ezkontza zer dan kontuan hartuta, ez dakit noraino personak prestatuta etortzen diran. Oso gauza serioa da ezkontzea eta seme-alabak ekartzea, gero zezik eta zer egin horiekin horrek problema asko ekartzen ditu, eta askotan esaten da, gutxitu indira, batek esaten zuena, ia gehienak unbialitzateke beste bide batetik ezkontza sakramentuan ordez. Sakramentalizazio hori gilegia dela, jente askorentzat. Jarri festa bada, eta festa hori politago egiten da, eliza dalako, eta musika, eta organo, eta argiak, eta gero urtetarakoan arroz ugari, eta holako gauza dalako, baina bestela benetan